Leizezuloko Lamia. Kaixo, ni Xabier naiz. Nire izena Euskara Etxearen Launa. Ni Anitz izena dakat, eta naiz laguna Xabier Launa naiz. Ni Ferran Azpitaglia Amorrututa. Ni Sandra naiz eta kromazeletan sartzea asko gustatzen zait. Ni Leizezuloko Lamia naiz. Gaur arratsaldean, 5 lagunok bizikletaz txango bat egingo dute. Adi egon zaitezte, esan didatenez, kobazulo batera sartzeko asmoa dute, eta ziur naiz zerbait gertatuko zaiela. Zaudete, ura hartzea bakarrik falta zait, zegin nahi baduzute, bidean harrapatuzte, zuen atzatik joango naiz. Sandra, zezkonatua duzu. Bai, noski baietz, motxilan daramat eta usuak eta biok egon gara mapa aztertzen eta bidezidor bat aurkitu dugu basoan zehar. Beno, beranda egingo zaigu, Xabier, bagogaz, zuk harrapatu arte politik joango gara. Hobeto. Txarri, banan jotea. Sandra, arikutsua taldea joateko. Lasai, bide honetatik 2 kilometro besterik ez dugu egingo. Gero beste bide lasaiagotik joango gara. Mantsoago komeako zenuke, Xabier ez da saldu orain. Hemen izan atxerik nada gorde. Bale, neri berdin zait. Narrai esartu ote da gure Xabier, ezin da planik egin berarekin. Lasa, nor dator. Iara jarri daiteke. Hor datorretan. Ezin dut gehiago, azkarregi etorri nahi zuek harrapatzeagatik. Ez dut indar jarraitzeko, agian ogitarriko bajango banut. Ez dut uste denbora ditugunik. Ilunuko zaigu bestera eta nik kobazuloa ongi azartu nahi nuke. Sandra, arrazoi dut, bagogaz. Beno, banoa zuekin. Iritzi gara kobazulora, handago, baina nutziko ditugu bizikleta. Osa, ziurretan, dena lortuta. Interna eta soka luze bat. Eta argazki kamera eta linterna. Prezamente saltu zulotan. Bai! Ui, linterna astu zaitetxean, zarbautik ordira zurekin joaten. Bai, noski baietz. Oi, zerbaitekin ostropo zumindu. Noski ez da zer ikusten eta. Mantsoago gurean. Hemen
Hau edura. Kontu bidea kostua ida. Aritz, ez izan horren berdukeak. Ez ezazune garritu bide egunan, ez nahi zenute. Ez da nik ere, que bazu alzara? Ez. Zuzara? Ez. Gutako inorrez bada, nola gidan egan esordua? Eskubienden entzuten da. Hau erdura guazen egun. Behar badan laguntza behar duen norbaita. Gerturatu gaitezen. Gure lagunak bizikletak hartu eta kanposantura abiatu ziren. Bidean ilundu zitzaien, baina hala eta guztiz ere ez zuten atzera egin. Lortuko al dute gure lagunek kanposantura sartzea eta orrazia aurkitzea?